danoi, otsaileko ohiko plenua hasiko dugu, eta aurra kontxi lehenengo puntuak hasiko. Gai zerrendako lehenengo puntu da urtarrilaren 30ko bileraren aktaren onarpena. Konforme zaite? Baho batez, onartuta gehatzen da. Alkatearen jakinarazpenak, ez dauko zuzer. Hirugarrena, Miguel González Bastida Bergarako musika bandarekin sinatutako hitzarmenaren aldaketa. 2 puntu aldatzen die, jadanik indarrean dagoen hitzarmenean, eta bata da diru laguntza nola egokituko dan, eta horrerantzen egokituko da langileen soldataren proporzio berean, eta bestea ordainketa etxeko modua. Lehen jartzen zen, hiruhileko bakoitzeko lehenengo astean, eta batez ere urte hasieran horrekin arazo asko eten zen, horrekatik bereikin adostuta jarri da lehenengo hilabetean. Proposamen izango litzake aldaketa horiek onartzea eta alkateri ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak? Bale. Hau batez, onartuta gehatzen da. Laugarrena, txistulari bandarekin sinatuko litzateken hitzarmenaren onarpena. Proposatzen da hitzarmen bat sinatzea, txistulari bandarekin, diru laguntzen eguneraketak eta bandaren berdinak izango lieke, eta proposamena urteko diru laguntza, printzipioz 2023an izango da 22.816,50 euro, eta proposamena da, hitzarmena onartza eta alkateri ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 6. Bergara hiria emakumezkoen barkatu, bai. 5. Bergarako udala enpresare elkarteko bazkide kolaboratzaile izateko proposamena. Proposamena bidali zitzaizuen, eta udalak sinatuko luke eskaera, eta be izango litzeke eskatuko lukena, bazkide laguntzaile bezala parte hartzea elkartean, eta adierazten da, estatutuek araututako jarduera printzipioak onartuz eta errespetatuz. Eta horiekin bat egiten dut. Lagundu, babestu eta parte har dezakedenean laguntzeko konpromisoa hartuko litzeke. Hori esan da, onartuko duke kide izatea eta edozein gestioeteko ahalmena alkateari ematea. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 6. Bergara hiria emakumezkoen txapelketa kirol desberdinetan antolatzeko hitzarmenak herriko kirol elkarte batzuekin. 6 hitzarmen desberdin dare, eskubaloia, futbola, hokei, pilota, saskibaloia eta txirrindularitzako txapelketak antolatzeko, indarrean nengo lirateke hitzarmenak 2026ko abenduaren 31 arte, eta urteko gehien emango lieken laguntzak izango lieke. Eskubaloia 1.850, futbola 1.100, hokei 1.100, pilota 2.800, saskibaloia 2.150 eta txirrindularitza 3.000. Eta horre, hitzarmenak onartzaren gain, alkateri ahalmena ematea sinatzeko. Onartzaren aldeko botoak, hau batez, onartuta gehatzen da. 7. Euskararen aurkako eraso judizialaren aurrean mozioa EH Bilduk aurkeztua. Honela dio. Zioen adierazpena. 2023 urte hasi berritan Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak euskararen aurkako epai bat eman du berriz. Zehazki, Barakaldoko udalaren erabaki bat baliogabetu dute, Komisiones Obrerasen eskariz, eta azpikontratatutako zerbitzuetan gutxieneko euskara maila eskatzaren aurka agertu dira epaileak.
Erabaki dute euskara ezin dela langileentzako betekizun gisa ezarri udalerri horretako kultur zerbitzuez arduratzeko enpresa bat kontratatzeko lehiaketan. Hau ez da Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak emaniko tankera honetako lehen epaia. Aurrez ere, euskara sustatzeko udal administrazioen ekimenak baliogabetu izan dituzte epaitegiek. Besteak beste, 2018an Lasarte Oriako udalaren aurrei zuzendutako ekintza kulturalak diruz laguntzeko ordenantza. 2021an Iruneko udalaren udaltzaingo prozesuan ezarritako hizkuntza eskakizunak. Atarrabiako udalaren erabakia lantalde organiko lanpostu guztietan euskara jakitea meritua izateko erabakia. 2022an Laudioko udalaren langile baten hizkuntza eskakizunaren erabakia eta bar. Euskararen aurkako epaiak izan dira eta hizkuntza politikaren judizializazioaren baitan ulertu beharreko erabakiak. Izan ere, egun ezarrita dagoen ofizialtasunaren eta ofizialtasunaren ondorio juridikoen irakurketa are murritzagoa egiten ari dira epaien zein jurisprudentziaren bidez. Bide honetatik, Euskaldunon eskubideak are gehiago murriztu nahi dituzte ofizialtasunaren irakurketa murritzago baten bitartez. Herritarrek udal zerbitzu publikoak euskaraz jasotzeko eskubidea dute, eta erakunde publikoei guztiei, baita judizialei ere, eskubide horren bermatzaile izatea dagokie. Baina epai hau ez da euskararen aurkakoa soilik. Euskal Autonomia Erkidegoko araudiaren eta udal autonomiaren aurkakoa ere bada. Batetik, 2016 Euskadiko tokiko erakundeen legea urratzen du. Lege hark udaloi hizkuntza politikan erabakiak hartzeko eskumenak ematen dizkigu. Eta legea garatzen duen 179/2019 dekretuak azaroaren 19koa Euskadiko toki erakundetan hizkuntza ofizialen erabilera instituzionala eta administratiboa normalizatzeri buruzkoa oso argi uzten ditu euskara lehenesteko bideak arrazoi askorengatik. Bada, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan tokiko erakundeen legeak hizkuntza politikan udalen eskumenak argi zehazten ditu. Eta 2019ko dekretuak ere udalei euskara lehenesteko beharra ezartzen die, hizkuntzaren normalizazioan urratsak emateko. Hori dela eta hurrengoa proposatzen dugu, mozioa. Bergarako udalbatzak honako erabaki hau hartzen du. Bat, gogor salatzen dugu epaitegiek abiatu duten hizkuntza politikaren judizializazioa eta euskararen aurka ematen ari diren epaiak. Azkena, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak Barakaldoko udalaren aurka emandakoa. 2. Euskal Herriko administrazioei, epaitegiei, eragile politiko, sindikal eta sozialei herritarren hezkuntza eskubideak bermatu ditzatela eta euskararen sustapenaren alde egin dezatela eskatzen diegu. 3. Udal honek legedia betez ondorengo konpromisoak hartzen ditu. Udal zerbitzuetan herritarrei lehen hitza euskaraz egitea bermatuko du. Zerbitzu publiko guztiak euskaraz eskaintzea bermatuko du. Udal funtzionamendu osoa Euskal Autonomia Erkidegoko bi hizkuntza ofizialetan bermatzeko urratsak emateko plana gauzatuko du. Zer adierazten nahi duzu, bozkatu ingo du? Onartzaren aldeko botoak, aho batez onartuta gehatzen da. Boto azalpenik edo. 8. 2023ko martxoaren 8ko adierazpena, EAJak aurkeztutakoa. 25 urte baino gehiago igaro dira Beijingeko adierazpenean eta ekintza plataforman erabakiak hartzerako orduan gizonen eta emakumeen artean parte hartze politika eta boterearen banaketa orekatua lortzeko nazioarteko akordioa hartu zenetik. Naiz eta aurrerakuntzak izan diren, munduko herrialde gehienek ez dute genero berdintasunik lortu, eta gutxi batzu bakarrik ezarri edo bete dituzte sexuen arteko berdintasunean asmo handiko helburuak. Egungo krisian hitzen testuinguru honetan,
gizarte, ekonomia, ingurumen eta gobernantza ereduak birplanteatu nahi dira, berdintasun arrakala gutxitzeko asmoarekin. Arrakala horiek gizartearen zati handi batetzat handitu direlako eta batez ere emakumeentzat. Orain da, liderrak izateko garaia, erakundeak eta gizartea eraldatzeko harreman eredu askoz ere inklusiboagoak, kooperatibagoak eta sortzaileagoak lortzeko. Sektorean hitzeko lankidetzako gobernantza feministaren eredu baterantz aurrera egin behar da, elkar entzutean oinarrituz, baita botere eta erantzunkizunen banaketa eta partaidetza prozesuak abian jartzean ere. Mugimendu eta talde feministak eta emakumeenak aniztasunean eta belaunaldien artean berdintasunaren inguruko hainbat gai salatzeko eta eskatzeko mobilizatzen ari dira. Adibidez, arrazakeriaren kontrako justiziatik hasi eta soldata berdintasuneraino, indarkeriaren amaiera eta emakumeen aurkako diskriminazioa, sexu jasarpenaren ezabatzea, klimaren aldeko justizia, bakea mantentzea eta hainbat gehiago. Emakumeek politikan eta erabakiak hartzerakoan berdintasunean parte hartzea eta lidergoa izatea funtsezkoak dira, 2030ean garapen jasangarriaren helburuak lortzeko. Hala ere, tokiko eremutik orokorrera emakumeen parte hartzea mugatua izaten jarraitzen du. Alderdi formaletako erabakiak hartzerakoan besteak beste, politika gaietan, administrazio publikoan, enpresa pribatuetan, unibertsitateetan, sindikatuetan, elkarte eta kooperatibetan eta beste hainbat sektoretan. Martxoaren 8 honetan, emakumeen nazioarteko egunean, lehentasunezkoa da emakumeen lidergoak sustatzea, gobernantza feministaren eta lidergo partekatuaren eredu batetik abiatuta. Era berean, berdintasun arloan erabakiak hartzean, emakumeen parte hartzea areagotzeko baldintzak sortzeren alde lan egin behar da. Emakumeen parte hartzea ikuspegi askoz ere zabalago batetik ulertu behar da, ez bakarrik ikuspegi formal edo araue mailetik. Emakumeek erabakigunetan parte hartzeko dituzten baldintzak aldatu behar ditugu. Emakumeen parte hartzaren alde lan egiteko beharrezkoa da. Botere espazioak partekatzea eta usteak eragozten dituzten erresistentziei eta inertziei aurre egitea. Horretareko, kristalesko sabaiak utzi behar dira, espazio guztietan, aniztasun osoan eta ikuspegi intersekzionalarekin emakumeen presentzia bermatuko duten neurriak ezarriz. Zaintza lanen banaketa erantzunkidean aurrera guztiz egitea, justizia printzipioa delako eta emakumeen gainkargak herritartasun osoa egikaritzea mugatzen duelako. Zaintza eta bestelako lan feminizatuen sektore profesionala prekarizatuak balioestea eta sektore horri gizarte balioa aitortzea, bere baldintzak hobetuz. Emakumeek lidergoan duten konfiantza, sinesgarritasuna eta eragina mugatzen duten estereotipo eta aurreiritziei aurre egitea. Emakumeen aurkako indarkeria mota guztiak desagertaraztea, baita emakumeen aurkako indarkeria politika ere. Lidergoan jarduteko praktikak eta moduak desjerarkizatzea, besteak beste, menderatzean oinarritutako eredu androzentrikoak, zaintzaren denborak eta erantzunkizunak kontuan hartu gabe, emakumeen eta boteretik baztertutako beste kolektibo batzuen talentua eta jakintzak mespresatuz eta talde lana ez baloratuz. Emakumeen eta nesken eskubideak ikuspegi intersekzionala, berritua, erradikala eta eraldatzailea duen agenda feministaren erdigunean jartzea. Emakume horiek boterean duten bazterketa sistematikoari aurre egiteko eta desberdintasun arrakalak murrizteko. Horregatik, Euskal Udalerriok gure eskumenen markoan konpromiso hauek hartzen ditugu. Emakumeen lidergoa bultzatzea eta boterea berdintasunean egikaritzeko baldintzak erraztea. Estamentu publiko eta probatu guztietan emakumeen alduntzea eta parte hartzea sustatzen duten politikak indartzea da helburua. Martxoaren 3ko 1/2022 legean,
emakume eta gizonen berdintasunerako legearen 2. aldaketari buruzkoan ezarritakoaren arabera. Bat, emakumeen etxeak sortzeko prozesu parte hartzaileekin hastea, udalerri bakoitzaren beharretara egokituta. 2. Alduntze programak eta eskolak baliabide eta leku egokie hornitzea. 3. Mugimendu feministaren eta emakume elkarteen parte hartzea indartzea. Emakumeen berdintasunaren tokiko kontseiluetan erabaki partekatuak hartzeko konpromiso sendo batetik abiatuta. 4. Berdintasun planen interseksionalitatea indartzea, gure gizartea osatzen duten eremu guztietan. Emakumeek beraien aniztasunean duten parte hartze osoa eta eraginkorra finkatzera iristeko. 5. Adinaren eta generoaren arabera bereizitako datuak sortzea. 2022 legearen aginduak dakarrela kontuan hartuz. Neskatilen, neskan nerabeen eta emakumeen bizitzan eragin zuzena izango duten politikak egiteko informazioa emateko. 6. Politikan sartzen diren emakumeentzako ikaskuntza eta alduntze guneak antolatzea. Emakume hautetsien arteko laguntza, elkartasun eta aliantza sareen bidez, adibidez, Baskeskola sarea edo beste sare batzuk. 7. Eudaleri eskatzea indarkeria politikari aurre egiteko protokoloak proposa ditzala. Emakumen parte hartzeari eta erabakitzeko gaitasunari buruzko ikerketa bultza dezala eta ordezkaritza orekatu baterantz egiten diren aurrerapenak babes ditzala. Onartzaren aldeko botoak. Adierazpena hau batez onartuta gehatzen da. Ostilan adierazi genizuen bezala, gai zerrendaz kanpo beste gai bat aztertzea proposatzen da, eta da 2023ko martxoaren 8ko mozioa, martxoaren 8a zaintzen duen herria helburu, izenburua duen mozioa aztertzea. EH Bilduk aurkeztutakoa. Gai hori aztertzearekin adosa eta? Bueno, hori izan da, irakurringo dut. Zaintzen krisi batean murgilduta gaudela dioten ahotsak aspalditi datoz, eta toki ezberdinetatik. Esan dugu behin baino gehiagotan, pandemiak agerian utzi duela feminismoa aspaldi aldarrikatzen ari zena. Bizitza zaurgarria eta dependientea da. Bizitzari baldintza duin eta justuetan eusteko apustua egiteko unea da. Horrek begirada feminista eskatzen du erakundetatik bultzatzen ditugun politika guztietan. Krisiaren azaleratzeak batzuengan eragiten duen paralisiaren aldean mugimendu feministaren deiarekin bat egiten dugu. Diskurso utzealetatik elkarlanerako eta sistema publikoaren defensarako bideak ezarri eta eraikitzeko garaia da. Herritar guztion bizitzek ez dutelako berdin balio gure herrian, eta bizitza horien zaintza ez da modu berean egiten. Gogor salatzen ditugu zaintzarekin negozioa egin eta eskubidea merkataritza bilakatzen duten politikak eta enpresa kapitalistak. Zaintzaren merkantilizazio eta familiarizazioa da sustatzen den erudua, eta honek etxeko eta zaintza sektoreko langileen esplotazioa dakar. Sektorea desarautua batzuen kasuan eta konbenio ezberdinetakoa besteen artean. Egoitzetako zein etxez-etxeko langileak gehienak emakumeak lan baldintza duinen aldeko borrokari heldu behar izan diote etengabe haien egoera hobetzen saiatzeko. Ez baita etorri instituzioen partetik pandemia ostean ere ez, berau erregulatzeko eta duintzeko inolako urratzik. Feminiziatutako eta prekarizatutako sektore honek zaintzen krisiaren erresoluzio sexistaren beste albo kaltea dira, askoren ahotan dagoen soldata arrakalaren eragile nagusietakoa. Gizarte zerbitzuetan ez dago plaza publikoen garapen nahikorik, zaintza premien aurreko arreta publikoa murriztu eginda. Horren aurrean,
aukera duten familiek zerbitzu pribatuetara jo behar izan dute, baina askok abusuzko klausulei eta egoitza pribatuetako hileroko ordainketaren garestitze bortitzari, 300 eurotik gora kasu batzuetan, aurre egin behar diete. Horiek, zerbitzu txekearen ereduaren albondorioak dira, legearen aurka dena. 2008 familia omen daude egoera honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan behatu zen datuen arabera. Krisi egoera honi egoki erantzungo dioten erantzun integralak premiazkoak dira. Esparru eta maila guztietan eta ezinbestekoa da. Eremu hau ere horretara aktibatu eta soluzio berriak mahai gaineratzen hastea. Errealitate gordin horren aurrean gure herriak dinamika eraldatzaile eta partekatu bat abiatu behar du. Erakundetatik alegin eta konpromiso hori aitortuz, proposamenak eta aldarrikapena jasoz eta topaketa eta elkarrizketa guneak bultzatu eta indartuz. Horregatik guztiagatik Bergarak udalak honako hau erabaki du. Zaintza plan bat martxan jartzea. Azken hilabetetan, udala herriko eragile eta erabiltzaile desberdinekin lantzen ari den zaintza plana martxan jartzea. Konpromiso kolektiboari heldu eta estrategia publiko komunitarioak diseinatuz. Planaren jarraipen eta ebaluazioa egingo duen batzordea osatu berdintasun eta ongizateko teknikariekin, eragileekin eta baita kargu politikoen presentziarekin. Etxez etxeko laguntza zerbitzuaren eredua eta funtzionamendua egokitzea, identifikatutako beharrei erantzuteko eta lan baldintzak duintzeko asmoz. Gure udalerriko etxeko langileen egoera identifikatzea eta aztertzea, zerbitzu sozialen eta tokiko kolektiboen bidez, eta haien lan eta bizi baldintzak hobetzeko programa integralak abian jartzea. Besteak beste, kontzientziazio kanpainak, etxe bizitzarako eta langileen erroldarako eskubidea bermatzeko ekimenak, aholku zerbitzuak martxan jartzea eta abar. Zaintza lanen balio sozial eta politikoa aitortzen duten komunikazio kanpainak egitea, erantzunkidetasunari arreta berezia eskainiz eta etxeko langileenak bezalako errealitateak ikustaraziz. Euskal Herriko mugimendu feministak abiatu duen dinamikarekin bat egitea, asteko eta behin. Martxoaren 8ko deialdiak babestu eta herritarrei bertaratzeko deia eginez. Hortik aurrera, landuko den prozesuan eragile aktibo bezala parte hartzeko eta ardurak hartzeko konpromisoa adierazten dugu. Bozkatu ingo dugu edo onartzaren aldeko botoak, aurkakoak, abstentzioak, onartuta gehatzen da 9 aldeko botokin eta 7 abstentziokin. Boto azalpenik edo? Bueno, igual argitzaldera, baina eginuan komentau aurretik aurkeztuan adierazpenarekin bat egiten dugula, baina aurtengo mugimendu feministak martxoan 8ko egunan bueltan ekin eta urte guztirako aldarrikatu daben lan lerruakin bat eginez mozio hau aurkeztu dugula. Zehazkin edogulako udal politiketan txertatzea zaintza arloa eta zaintzakin lotutako gai hau. Horregatik aurkeztu dugu mozio hau gure udal politiketan hartzeko erabaki irmo eta senduak. Bertan azaltzen da moduan, zaintza plan bat lantzen ibili gara, momentu honetan eragile desberdinei buelta emoten eta martxoan batzordera eramateko asmoa daukagu, onartu eta zaintzaren bueltan lanketak egiteko. Eta nahi ginoan ekartzea ona, mugimendu feministarekin bat egiten dugulako, eta adierazpenakin bat egin dabe, gure mozio lekutua eta udal politiketatik erantzun nahi ginoan mozio bat aurkeztu nahi ginoalako. Azkena eskara eta galderak. Abokatuta demongo ginuke gaurko plenua. Mila esker da noi.